Kaixo neska mutilak, hau da Gazteon kazetaren bideobloga. Gaur indarrez eta emozioez beteriko kirolari buruz hitz egingo dugu. Gaur hokei kirola ezagutuko dugu. Belarraren zein izotzaren gainean jokatzen da. Abiadura eta estrategia erabiliz. Bi hokei mota daude. Izotz hokeia, Kanadan, Errusian, Ameriketako estatu batuetan, Eskandinavian oso ezaguna dena. Abiadura eta kontaktua ohikoa da. Bestalde daukagu belar hokeia. Hau Australian, Indian, Argentinan, Holandan jokatzen da. Diotenez, hokei modernoa Ingalaterran sortu zen 19. mendean. Baina hau oso bitxia da, 1970ean lehenengo kasko babeslea agertu zen. Lehen babesik gabe jokatzen zuten. Eta noski oso arriskutsua zen. Gainera, izotz hokeian jokalari bakoitzak partidu batean 45 kilometro egiten ditu. Hokeia abiaduran eta estrategian oinarritzen den kirola da. Eta munduko ligarik famatuena da NHL, National Hockey League. Honetan, Kanadako zein Ameriketako estatu batuetako frankiziek parte hartzen dute. Eta esan dugunez oso kirol azkarra da. Baldakizu jaurtiketa batek zenbat abiadura hartu alduen. Kalkulatzen da NHL-ko jaurtiketa azkarrenak 175 kilometro orduko baino gehiagoko abiadura izan dutela. Kotxe batek duen baino abiadura asko handiagoa. Bestalde, Olinpiar Jokoetan publiko oso handia duen kirola da. Eta orain galdetzen dizut zuri zer nahiago duzu, belar hokeia ala izotz hokeia. Niri gustatuko litzaidake biak probatzea, baina hori egin eta gero patinak erabiltzen jakin behar dut. Hau izan da Gazteon kazetaren bideobloga. Beti bezala, eskerrik asko, eta laster arte!